Bueno, pitxi izena dator Filipinatik gan. Eta kuriosoa da, Tolosa bakau inatuetan abesti bat, izena da pitxi poli bat. Eta, bueno, jode, guztat izan jo pitxin izena, eta ingo du pastel hori. Eta gaina, kasualia da, asmoa zan, Filipinatik koro bat etortzea, baina azken momentu ez dira etorri. Eta, bueno, guan etorri da Kubatik talde arazalari bat, orduan egingo du ikurriña bat, pitxikin pastelak, hau da pastelea. Ez da, han Filipinak egiten du bezala. Egin dugu pixka gure estilokoa, hone daukat, arrotxa txuringo erdia, osea, kilo bat, gero 2 kilo koko eta beste 2 kilo azukrea. Oso pasta erreza egiteko da. Eta egin dugu naztu eta gero labean sartu. Eta guan jarriko dugu, prestatu dugu, holako fondan gainean pegatuko dut eta jarriko dugu egingo dugu banderak. Bueno, egin dugu 6 pasteloak artean, Tolosako pastelea guztiak, egin dugu parte, obradore bakoitzan ekarri dugu pitxe batzuk inda, eta gutxi gara egon gehiago 4.000 olako pastele banatzeko gero. I giorni scappano dalle mie mani, ricordo il treno nella nostra stazione, e invece qui la gente non si parla nei bar. Jendea guztu ikusten da, eta bueno, ja repartiku eta ja bukatzeko okin, baina oso ondo. Jendea goizuztin kolan, onda? Pena azkenen luzatu inda, baina bueno, ondo. Eta zemuzko kata zaizkizue? Ondo, gustagarrik, bai, gustatzeie. Gozogi ezberdinak haitu zat hemen goizuztin, pitxi-pitxeak egiten, kontatu guzu, zemuz... Goiza, ondo, oso ondo, eguraldik lagundu ju eta ondo. Gaina pitxi-pitxea pixkat adornatu egin dituze, kontatu guzu? Bandera kubanakin eta ikurriñakin. Porque kubano batzuk kantatu due.